Sarrerakoan aipatu dutzuegu, hokeixaz berbengo gabela gaur, minuturik gehienak horri eskainiko xau, asteburu honetan, 20 urte zazpiko Espainiako hokei txapelketa jokatu da Bergaran, Burdinola irristaketa klubak antolatuta, eta han parte hartu dauen lagun bat gonbidatu dugu, Ainhoa Salillas, Atzaldeon. Atzaldeon. Nik esango honek txapelketia ondo joan dela, edo? Nik uste dut, txapelketa nahiko borobila izan dela gure aldetik, gure esperantzak ezean oso onak, eta nik uste dut partiduak nahiko ondo urten dira bintzet. Gainera, badakigu lehenengo egunetik, lehenengo partidutik, gerora txapeldun izan den Valladolid oso estu hartu zebeia. Bai, izan, hasiera baten ez zeukon esperantza askoik, horre behar eraman dozku presiño asko ez eramatera, ez? Orduan partiduak nahiko ondo eruan ditu, eta egizan CPLV Valladolideko jokalari askok esan dozkue, ez zebela espero olako erronka eukitzea gure aurka, eta egizan oso gustora edukitako emaitz guztixekin. Guztira 5 partidu jokatu ditu Burdinolak, hau da, 4 ekipotako 2 multzo, danok danen kontra, eta gero gintzai, kruzau nola baita esan ez da. 3 partidu galdu, 3 irabazi, 2 galdu, azkena, 5. 6. puestua erabakitzekoa, baina azkeneko momentuan luzapenian erabaki izan horrek apurtxo bat gaztigozo gorputza jareten dau? Bai, izan bai. Hori, azkenean gogo askokin hartu ginoan, ez? 5. 6. postu hori guretzat izugarri izan zen. Eta gogo askokin, sekigun partida nahiko estu ibiliko zala, eta hori, azkenean faiotxoren batek erabakiko zala partido hori, azkenean esan gure alde izan, baina nik uste dute taldia oso gustora geratu zala indako lan guztixakin eta nahiko harro gare danak. Egia da, 5. postua be eskura eukize behize, zuek aukerak eukizen itxosten? Bai, izan azkenengo minutuan pare bat aukera eukin ginoan, baina, esan posible izan, baina oso harro, esan bezala oso harro gare lortutako maitz guztixekin. Olako txapelketa bat Bergarara ekartziak jokatzeko aukera emuten dago noski, baina emuten dago aukeria beste taldietan fijatzeko nola jokatzen dauen, nola egoten dian kantxan, emuten dutzu aukeria ikasteko? Bai, argi dago baietz, ez? Azkenean, olako txapelketetan esan beharra dago gure edadeko jende asko elite mailan jokatzen dagoeneko, eta beraietatik ikasteko oso aukera politxa da, eta hori be azpimarratzea dago, ez? Irabazi eguen CPLV Valladolidek, finalian nik uste dut Samur edo aizen enderatu eben Valentziako taldia, talde honena izan da? Nik uste baietz, ez, konstantiena igual, bai, baina esan behar dago torneo osoan ez dakit gauza rarua gertatu diela, ez? Talde batzuk irabazi, beste batzuk galdu, ez da izan txapelketa konstante bat, eta nik uste dut horre bai intriga puntxo bat eman dutzala gure txapelketai. Orduan, izan zeikien 7-0 irabazi eben Valladolidek, baina beste emaitzaren bat be egon zeikien, ez da hor? Bai, nik uste baietz. Zer izan da politena? Asteburutik, ze, klaro, beikotzetik domekara arte, hau da, izan da oso intensua. Zerekin geratzen da, Ainhoa? Nik uste dut taldian girua. Azkenean familia moduan hartze oso, kriston girua dauko gure artean, nik uste dut hori dela politxena, ez? Gero, bebai, olako esperientzak eta bizitzia, hortik ikastea, nik uste dut aukera politxa dela, eta batez ere Burdinola beste talde batzukin konparauta egisa da nahiko txikitsua dela, eta olako talde handixen kontra jokatzea lahatzen dozku pixkat Espainia baian be gure tokitsua hartzen, eta nik uste dut hori aukera oso politxa izan dela. Gogoratu behar da, Espainiako txapelketia bai etorri dela Bergarara, baina Burdinola kasu honetan parte hartu dau, gonbidatu moduan, ez? Zedia hemen zan, egoitza hau zan, eta gonbidatu moduan horrek behartzen zintuzten itxura hona emutera? Bai, izan bai, azkenean lurra eta zela lortu ginean txapelketa hona Bergarara ekartzea,
eta bai zeukon gogua pixkate ikustarazteko gube mai puntxua badaukagula eta irabazteko aukera badaukagula, ez? Behin eta berriz aurretik aipatu izan duzu, eta orain bai, lur urdin hori, zoru urdin hori egotia ze importantia izan den txapelketia ona ekartzeko. Ze hori da ofiziala, esango horren gainean jokatu behar dira olako txapelketak? Bai, azkenean Espainia mailan daukazu legedi bat eta hori bete egin behar da, eta nik uste gauza garrantzitsuena hori zala, ez? Lurra lortzea lortu ginua, baina ero ez ginen kontutan hartu gauza asko gehiago darela, eta eixa asko eskertu bidala antolatzen ibilidean danei, guraso danei, ze eurobarik esan posible izango hau dana aurrera eramatia. Ze kasik xamurrena astebukaerakoa izan da, txapelketia bera jokatzia aurretik, ez dakit zuri galdetu behar dutzudan, edo atzian ibilidean guraso, laguntzaile, horreiri. Bai, eixa zen lan asko dago, ni bai ibili nahi zeo zeitzen, baina eixa da gurasuak kriston papela eduki dela, zuzendaritzako jendea be kriston lana indabe, eta hemen lana ez da astebukaeranetan bakarrik egon, atzetik lan asko egon da, eta nik uste dut hori bai aipatzeko dela, ez? Eta gero lana bai eta txapelketia honek hartzia bai, baina honek hemendik aurrera ze karri leike, ze importantiena akaso hori da, ez? Etorkizun batera begira, ze importantia da Burdinolandako astebukaera hontako txapelketa hau. Bai, azkenean Burdinola nahiko hasi berrixaga, ez? 5 urte bakarrik daramatzagu jolasten, eta nik uste dut izan dela salto bai, Espainia mailan gure taldea pixkat bizibilidadia irabazteko, eixa azkenengo urtietan gure izena entzuten doiala hor Espainia mailatik, baina nik uste dut hau oso garrantzitsua izan dela hori gure taldea bestiak behai ikusteko, eta eixa da talde asko zebela espero antolakuntza hau eta guk euki dugu papela txapelketa honetan. Eta alde horretatik, antolaketa taldean, eta nik uste dut zuen ikur edo gidariran agusten be pozik eguen, atzo behakin egon ginen labegaraietan, eta etorkizunera begira, txapelketa honek zer ekarri leiken be aurreratu zezkun. Etorri diez jokalaria, baina oso onak, eta taldea be bai. Eta patinau, gora, bera, presioa, golak, danetik egon da, bai. Guretako da urratz garrantzitsua zer gaitik, hemen Bergaran jokeia undukan ez da ezagutzen. Azizke, pentsa hau baiaran, hortaz, honekin ezagutu ingo da, eta eukingu gure espazio bai, entrenatzeko, bestia, eta pizka kontuan eukingo gabe, gure kirola. Lan asko, egongaz gutxienez 3 hilabete gauza guztiekin, eta azkenengo momentu arte, ez du epini babezabe horre armaietan, eta azkenen momentua lanian, bai, eta asko supesatzen. Eta gero beste gauza bat, datorren urtean etarabia dabe emakumezko Liga Plata, Espainia mailan, eta daude 8 plaza. Eta izan bia da konkursal. Bakotxak informazioa bialtzen daude zemat jokalari dakan, ze pista dakasun eta bestia, eta ni usteot lortzeko plaza gauzela lehenengo posizioan. Txapelketa bat antolatu, olako bat txapelketa antolatu, lur zorua, ja pista homologauta dago Espainia mailan, azizke dana daku, datorren urtean be, neskakin Espainia mailan. Gure apostua finkua da, guk aurrera, eta albu Espainia mailan 2 kategoria 3, 4 aldan guztia, horra guaiaz. Eta bebai Euskadi mailan, kategoria guztietan. Nik uste dute Agustinek ez dago lan mugarik, 3, 4, 5, hori berdin xau, baina emakumeen txapelketa hori egotia importantia da. Bai, azkenean ikusi da horten Liga Oro Nibiliga Espainia mailan, eta ikusi da taldi asko hasi dela, eta nik uste dut aldan neurrixan aprobetxau bida dela hori nazionalian parte hartzia ahalik eta gehien, eta taldia apurkan hasiz joateko. Eta hori, Burdinolak, hemen Ainoa daku, eta Ainoa aurten ezagutu dugu bereziki txuriko atezaina bezaitugulako, baina Burdinolak jokalari oso gaztiak dako. Bai, azkenean zela talde berritxuan, injarra beti dator, azkenean
ba hori txikitsua dare, betik hasten da arrobisa zaintzen, eta nik uste dut hori ala burdinan esentzia ondixea, ez? Arrobisa ondo zaintzia, eta taldia azken finean betik gora dago hasten. Nik uste dut hemendik urte batzutara jokalari xakasiz jungo diala, eta gerozetak jokalari gehiago gongo diala, baina hori, azkenean burdinola horrek bereizten dago. Eta gazte diran jokalari horreitako batekin berbaiteko aukeria euki geben, astebukerako esperientziaz. Bastante luziak itxen dira, baina gainera prorrogakin eta bankilloan eta gendenok ja nahi ginoan bukatzia partidua. Irabazio galdu jaun inporta, baina bukatzia. Irabazten baginoan hobeto, baina ezin izan da. Azkenengo gol horrek bastante jaun eman dozku, baina segarren ez da gaizki. Baina, bueno, gu etorri ginean pentsatzen 7. 8. bukatuko ginuala, baina, bueno, bastante ondo indou, eta txapelketia kristona da, maila oso altua dago, eta burdinolak, oinarte talde txikia dezela hartu izan dana, kriston jokaldixak eten ditugu, kriston partiduak eta postuan bukatu dugu, eta jazta. Kartzia kanpeonatua Bergarara izan da kriston lana, eta daren ekipuan kontra eta jartzia, da kriston lan bat da mentala eta dana, zatia jode datozte Madridetik, Valladolidetik, eliteko ekipuak, da hemendik aurrera jungo ga gehiago, eta haben hori hartzen zen gan. Egisa da, Agustinen ilusioakin eta jokalari gaztien ilusioakin nik ez dakit mugien unegoleken, ez da? Nik uste burdinolan ez dagoela mugaik, beti aukeranak aprobetxatzen ditu, eta hori ilusioa daukagun ilusioa ez. Azkenean betik hasian talde bat, 5 urtetan asko lortu dago ez. Azkenean oso zaila da, Espainia mailan talde asko dare eta oso zaila izaten da olako tokitxo bat lortzia, eta gisa da burdinolak aukera danak aprobetxatzen ditula azkenengo momentura arte, eta ilusioa ez da bakarrik gure entrenadoriena, berak ikuiko da ilusio gehien, hori bai, hori beti, baina gisa da txikitsua goga askokin datozela, eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Eta are zailagoa edo erronka ondixagoa da, hemen gure baiaran jokeixarekiko, hau da, ez zegoenien apenas harremana, ez? Beste kirol batzuk bai zabaldu dira, baina jokeia, isa, patinak bai, baina gauza da patinetan ibili, eta beste gauza da jokeixean jokatu. Azkenean kirol hau nahiko minoritazioa da Espainia mailan, Euskadin bereziki, Katalunian eta Valentzian saletasun handiagoa dagoela, baina hori azkenean kirol txikisa izan da, nik uste dut ondo dela, herri askotako jendia dagoela, ez? Ez dela bakarri Bergaran zentratu, Aramaixoko jendia dago, Arrasateko jendia dago, Bergarakoa, azkenean, olako aukera txikitsuak lortuz, edo jendia lortuz, azkenean talde nahiko potentia edo nahiko osua lortu dugu. Badakigu, aurten Ainhoarendako denboraldia oso borobila izan dela, ze hau sinatzea denboraldia hasieran, izango zen ondo apostu zendu baitekoa, baina Txurikin lortutako txapelketak, ligatako pasaparte, nola ikusi zure burua etxian, ze beti etxian jokatziak, beste ardura bat suposatzen dago, ez da, Ainhoa? Azkenean nau nire, txikitatik nire taldia izan da, eta isa da sentimendu hori badagoela, ez? Azkenean ikusi dut talde hau zela zidan, berakin batera hasi naiz, kirol hau talde honegaitxi lortu duten guztia, eta isa da emozio hori badagoela, ez? Ikustia zela taldea zizkundan, zelako emaitzak eduki dugun, arrotasun hori ikaragarria da. Eta are gehiago, behin eta berriz, ez? Igual errepikatzen gabitz behin eta berriz, baina gisa da, txapelketa hau Bergarara ekartziak ate asko zabalduko dituela, kasu honetan, klubari. Ezken finean hori, ez? Bizibilidade kontua bebai da, ez? Beste taldiak bebai ezagutzia eta esperientzia muguan batez ere kriston esperientzia da. Talako aukerak argi dago ezin didala galdu. Eta oin oporrak? Oporrak. Azkenean, ondio pare bat entrenamendu geratzen dira, burdinolak ontxe
kampus badauka txikixeak bebai kirola ezagutzeko, eta nire aldetik ontxe beste bidea badaukat, kampus batera, mundu mailan, eta holako aukera behar nik uste dute aprobetxau behar diala, beste jende mota batzuk behar ikasteko, ezagutzeko eta beraietatik behar ikasteko, ez? Ze adibidez, hemen Burdinolak egiten dagoen hokeia edo Valentzia eta Madrilaldian egiten dagoen hokeia joku estiluak diferentiak izaten dira? Bai, diferente dira eta kontutan ekibia behar Valentzia eta Katalunia edo Madrilen denbora askoz gehiago deiatzela eta jokua igual pixkat konplexuagoa dela eta baina gisa da Euskadik erosetan jar gehiago hartzen doiala eta hori Euskadiko ligan be igartzen ari da, ez? Bueno, eta Burdinolak dakon goguakin eta etorkizunakin pausuz pausu, baina atzera begiratu barik. Ainhoa, zorionak, astebukerako lanagatik bai kantxan eta bai kantxatik kanpora eta eskerrik asko gurera etortzearren. Zuri.